gaurekun komunikabideetan agertzen estiren ideiak, gertakariak, hau txekizirela existitzen, ez garela existitzen, gutxe agertzen garenak ere. Eta gainera gaurekun gok presali politiko honetan, betiko hau txekizik ez dugu entzuten. Orduan, guk, ekok, normalean hau txekizuten horiei hau txekizik eman nahi diogu, eta ez adostasunan dauden horiei ere hau txekizik eman nahi diogu edo entzunarazen nahi ditugu, eta gainera, jakinarazen nahi diogu, badagoela egiten bide bat, eta badagoela beste egiteko modu bat ere.